Hau da, altxorra da, etako lehenengo militantea hil zana, edo hil zutena. Jose Mari Quesada. Oroigarria, aiba, oparia. Azuk herri aldezu. Bai. Eskerrik asko. Hau batea, da. Bitxia. Torturaz hil zuten, aldez aurretik atxilotu zuten, 3 urtetan 3 edo 4 kuntza egin zioten, hospitalizatu egon zan denbora pila bat, azkenean burua eta dana galdu zuen, eta horren ondorioz hil zan. 78an, Txabi Etxebarrieta baino hilabete batzuk lehenago. Bai. Etako militante batek egin zuen lehenengo goze greba kartzelaren barruan, Jose Luis Zalbide izan zen. Eta dakizu zergatik egin zuen goze greba? Igandetan mesetara utzi ez ziotelako joaten. Etaren etaren lehenengo... Txilarrik eta biek eta orduan zabalduta klubik eta 2 urtean atera zituzten behartziloia formaziorako, hemen ezarretxoen eta orduan izen amantxote kuadernos de formazion. Bai, izan badira, 29 edo olako zerbait. Badakizu, hemen usten dut falta direla batzuk, eta badakizu osoak non daude? Osea, guztiak Washingtoneko liburutegian, bai, ziak garai batean lortutako dokumentuak dira, eta orain dela 15 bat urte dola Washingtoneko desklasifikatuak. Hau imprimatutako baltie. Bai, etaren lehenengo garaiko militanteak formakuntzari garrantzia handia ematen zieten. Eta horregatik, foruak, Euskal Herriko historiak, baita ere badago beste batzuk klandestinidaderi buruz. Hemen horietanak ikusita, indizio baten ikusita horiek badia. Gero tartetak uste du salto egin zuten imprimatutako horiek han atera zituzten, hauen osagarri bezala. Eta gero gaur egungo gaztek ez lukete ulertuko batzutan, letrak urdinak dira. Horrek esan nahi du, originala idazteko makin batean idazten zutela, zuzen, eta gero kalko baten biz, eta orduan kopiak horrela egiten ziren. Ziklosi. Hori ondoren. Kalkoa. Idazteko makinan kalkoa zuzen. Hauek dira zuzenbide deitutako dokumentua Principios de ETA. Argitaratu zuten gaztelaniaz eta euskeraz, eta ondoren ematen du arrakasta izan zutela, eta gainera 20.000 aleko tirada bat, beraz garai horretarako nahiko potente. Hauek ja iparraldean argitaratu zituzten, han inprenta bat izan zutela, inprenta eta ez hori bakarri baizik, eta egoitza ofiziala izan zuen eta Miarritzen. Egoitza bat, eta egoitza horretan apuntatzen zituzten militante guztien izenak, helbideak, telefonoak izaten bazituzten, eta gero laguntzaileak, eta gero zutik mundu osoko herrietetara bialtzen zituzten, eta helbideak ere. 74an itxi zuten egoitza, baina egoitza ofiziala zen, kalea eta zenbakia eta dana zehaztuta komunikadu batzuetan.
eta bertan harremanak egiten zituzten. 74an atxilotu zuten Eneko Irigarai eta Julen Madariaga, Txillardegi eta Mano Agirre eta Eneko Irigarai eta Julen Madariaga erbesteratu egin zuten, deportatu egin zuten Argeliara. Bai, Argeliara. Oso bitxia ere bada lehenengo zutik azaltzen dalako Leizaolaren argazkia. Leizaola izan zen, Agirre 70an hil zen, eta lehendakaria ordea sana. Eta orduan, bitxia da gaur egun agian ulertezina izango zana, baina garai horretan Leizaola zen erbesteko lehendakaria, eta orduan, nolabait ez dakit babesa emateko, baina gutxienez aldarrikatzeko erbesteko Jaurlaritzako zuzendaria zala. Bai, handikan gutxira, urte batzutara, gutxira ez, 13-12 urtetara Krudwigek idatzi zuen Baskonia, eta Krudwig egon zen 5. asanbladan, eta garai batean Euskaltzaindiako partaidea zen, erbestera joan zen, Alemanian egon zen, eta ondoren Miarritzera jetxi zen bizitzera, eta handikan, aipatu dudan bezala zutik, lehenengo zutitekik Baskoniara, 12-13 urte pasa dira, baina ja Krudwigek izugarrizko kritika zorrotza egiten dio Leizaolari. Oso gaizkitze egiten zuen. Eta bereziki, semeari euskara erakutsi ez ziolako. Bai, nik usten dut hor badaudela euskararen errekuperazio udaberri horretan, udaberri deitzen metafora balitze erabiltzen genuen garaian, baina nik usten dut hor badagola euskararen aldeko mugimendu potente bat, eta hortan ere etak parte hartu zuen, ez? Zuen fronte kulturala, Txillardegiri buruz zer esan, baina Krudwig partaidea, Euskaltzendako partaidea, eta hain zuzen ere, beraiek bultzatu zuten ere euskara batua, ez? Garaian eztabaida sakona egon zen, eta euskara batuaren aurkako ibili zirenak, euskara zaintza sortu zutenak hain zuzen ere leporatzen zioten bestei euskara batua etak erabiltzen zuela bai. 60. hamarkadan, 76an, 7an, etaren bigarren estizioa egon zen, komunistak gero MC sortuko zutenak, eta Txillardegirekin batera beste etako sortzaile batzuk utzi zuten, eta Branka taldea sortu zuten, Belgikan, eta Branka taldearekin batera baita aldizkaria. Eta bitxia da zen, eta Krudwig esate baterako etan gelditu zen, baina hala ere Brankan parte hartzen zuen, bai, idazten zuen, eta idazle amorratua zen Krudwig. Baina nik usten dut zutik, hau imprentan egindakoa, hau agian ziklostil, lehen aipatu dugun bezala, formato ezberdinak. Ja, formato bakarra sortuko da, hauek ere idazteko makinean egindakoak dira, kolore ezberdinetan. Eta gero ja, formato bakarra 70. hamarkadakoa izango zen, ez? Azken aleak formato bakarrekoak. Margoarekin, esaten dutenaren arabera, Jorge Oteizak margoak egiten zitula, eta baita ere Ibarrola, margolaria ere parte hartu zuela. Hauek dira formato bakarrekoak, hemen estizioaren garaian edo aberri eguna zala eta formato aldatu zuten, asko handiago, baina azken boladakoak Carrero hil zuenetik, beraz 73tik aurrera ja formato bakarra. Eta gero, garai ezberdinetan, dokumento atera zuten bezala, baita ere dokumentu bereziak argitaratzen zituzten, edo aldizkari bereziak, ez? Hau esate baterako, La Insurrección en Euskadi, 70. hamarkadan Euskal Herrian gerrilla bat sortzeko asmoarekin, garai horretan garrantzia handia izan zuen dokumentua da, edo liburuxka,
baita ere idazlanak, arauketa dialektikorari buruz eta idazlan batzuk argitaratu zituzten ere, beste garaikoak hauek dira, agiri ezberdinak bildutak, liburuxka batean, gero ondoren, 80. hamarkadatik aurrera etak hortarako agiriak biltzeko zuzen aldizkaria sortu zuen. Eta ondoren hau izan daiteke azkenetarikoa, nik dakidanez ziurazki azkena, etaren ekimena Lizarra Garrasiko garaian ateratako liburuxka, sinatutako agiri guztiekin, sinatutako hitzarmenak, eta hau izan daiteke ziurrazki liburu moduan ateratako, etak berak ateratako azkena. Hau ere, begira, aipatu dugu Leizaola, baina baita ere, nolabait ere, Jose Antonio Agirre lehendakariaren izaera aldarrikatzen, ez? Esanez, Jose Antonio Agirre lehendakaria bazuela irudi sozial bat ere, naiz eta oso abertzale izan, eta hor ikusten da edo ikusiko da etak hasieratik ere sozial munduan ere zer esateko bazuela, ez? Gero ja, azken urtetan agiriak eta aldizkariak digitalizazioaren harira, beste era batean argitaratu zituzten, baina hauek dira zuzeneko azken aleak. 20. mendearen bukaeran izan ziren paperezkoak, 2001an eta 2002an paperean oraindikan, baina 2004tik aurrera okerez banago ikusten daia digitalean argitaratzen zituzten zuzen guztiak. 2004tik aurrera aldizkariak, barne komunikazioak eta abar digitalak izan dira. Hau da horietako adibide bat, zutabe, nahiz eta digitala izan, gero kopiak ateatzen dira paperean, baina hau jatorriz zutabe zenbaki hau 2007koa da, eta gero digitala da, eta ondoren hemen artxibatzeko eta gure eskura izateko, konsultatzeko paperera pasa egin dute bertakoek. Nolabait, ulertzeko zutik garai batean izan zen barruko militantziarako eta kanpoko eragileentzako bidaltzen zituzten aldizkaria, eta hor biltzen zituzten bai hausnarketak eta bai agiriak, eta gero 1978tik aurrera kanpora begira agiri guztiak biltzen edo hausnarketak biltzen, baina beti kanporako zuzen aldizkaria eta barrura begira zutabe aldizkaria. Eta gero bazegoen beste bat, kronologikoki salto handiak izan zituena, hain zuzen ere barne buletinak. Hori ere etak garai ezberdinetan, batzutan maiztasunarekin, beste batzutan salto ezberdinekin, baina barne buletinak ere argitaratzen zituzten, bakarrik barruko edo militantziarako. Hau honek garrantzi handia du, lehenengo aberreguna 1963an ospatu zen, lehenengo etak konbokatutakoa itsasun, iparraldeko itsasun. Kartela atzo irakutsi ziren, eman niosun. Baina hala ere, Gernikako bombardaketan ere aipatzen zuten aberregunaren garrantzia, ez? 25 urte pasa ondoren, 1962an hain zuzen ere, zutik berezi bat argitaratu egin zuten. Beste garai batean, 60. hamarkadan, etak estizioa mili eta polimilien arteko estizioa eman baino lehenago argitaratu zuen edo hasiera eman zion argitalpen bati, hain zuzen ere, Hautsi izenekoa. Hautsi aldizkaria, garai horretan etak osatuta zegoen lau frontetan, soziala, kulturala, politikoa eta militarra, adar militarra zen laugarrena, eta orduan fronte kulturala Hautsi izeneko
aldizkaria argitara eman zion 72an, aipatu dudan bezala. Gero gertatuko da, 74an estizioa etorriko da, mili eta polimilien artean, eta polimiliek bere aldizkaria propioa balitz hartu zuen hautsi, eta bertan euren hausnarketak eta agiriak. Beraz, hautsi bi garai ditu, ez? Bata fronte kulturalaren aldizkaria izan zenean, eta bigarrena eta polimilien aldizkaria. Hau, nik usten dut hau izan daiteke banatuena garai batean. Bai, oso zabaldua, milaka eta milaka ale, txiki eta otaegiren heriotz zigorra jaso zutenean, eta horien askatasunen aldeko mobilizazioak zabaldu zirenean Euskal Herrian. Eta baita ere badago beste bat, okerez banago, martxoaren 3. Martxoaren 3, bai, hau da. Gasteizko sarraskiaren ondoren ere hautsi berezi bat atera zuten, martxoan, eta, jakina denez, 3 hildako eta ondorengo egunetan beste hildako 2 egon ziren, eta beste ale berezi bat sortu zuen. Baita ere, dokumento berezien artean, aberri eguna 74ko bitxia da zen, eta gaur egungo ikuspegi batetik, nahiko ezoikoa izango litzake, baina garaian etak manifestaziotara konbokatzen deitzen zuen, grebetara, denetarik, ez? Eta, hemen ere gordetzen dira dokumentu asko. Baita ere, bere militanteak hil zituztenean, dokumentu bereziak edo agiri bereziak, kasu honetan, Sebas eta Sarra, Aldanondo egun horretan 76an, 77an izango litzake, Zaldibi, hau oso bitxia da, zen eta itxasun, bai, Ormaiztegitik gertu. Horri beste adibide bat garaikoa. Oda Nikolas Mendizabal hil zutenean 29 urte zitun eta goitizena zen Sarra. 29 urtekin etako militanten artean sarrenetarikoa zen. Eta bestea da Sebas Goiketxea. Otsagabia ponentzia. Hau da, Otsagabia ponentzia bere garaian, polimilien artean eta milien artean, miliek parte hartu zuten eta PM-en 7. asanblada eta onartu zuten, iaia gehiengo oso batek onartu zuen ponentzia, Otsagabia ponentzia. Eta horren ostean, ella alderdi politikoa sortu zen, eta, ponentzia hauen egileak dira Erreka eta Pertur izan ziren. Erreka garaialde eta Pertur. Pertur handikan gutxira desagertuko zen, eta gaur egun bere gorpua oraindik aurkitu ez dutena. Eta horren ostean, ziurazki hemen egongo da nonbaiten, eta polimiliak banatzeko ponentzia horren emaitzak kaleratu zituen agiria. Hau ere oso zabalduta, milaka eta milaka ale zabaldu egin zituzten. Eta bide batez ere elkarrizketa bat eman zioten usten dut, okerrez banago, lado Espainiari nolabait esplikatzeko hartutako erabakiak. Ikusten denez hemen dana gordetzen da. Hemen ez dagona ez da existitzen.
60. hamarkadako adar militarreko burua Javier Zumaldezan, Kabra goitizenekoa, eta berak aukera zuen inprentan argitaratzeko aleak eta liburuak, eta garai horretan argitaratu zuen hain zuzen ere garrantzia handia edo arrakasta handia izan zuen aldizkaria Euskadi Borrokan, Las Armas de la Guerrilla, eta erabiltzen zituen garai horretan armak, eta ondoren ere argitaratu zuen liburu bat Euskadi Alail izenekoa, eta Euskadi Alail liburua ere arrakastatxua izan zen. Ni gogoratzen naiz, 78ko Donostiako liburu azokan liburu salduena izan zala, naiz eta klandestinoa izan edo debekatua egon. Gero ere, lehen aipatu dudan bezala, panfletoak, agiriak eta bar, hemen ikus daiteke esate baterako, erreferendumaren aldeko erreferenduna, eta kaleratu zituen dokumentu batzuk, eta paskinak eta panfletoak greba orokor batetara deitu zuen, etak bakarrik, porrot egin zuen greba horrek, baina, garai horretan gizartearen uztartua zegoenez, ausardi handiarekin jokatzen zuen. Baina etak baita pegatinak eta pegatinarekin batera olako dokumentu txikiak kaleratu egin zituen, kartel txikiak bere zigiluarekin, aberreguna. Hau izugarria da, begira, gaur egungo ezker abertzaleko politiko batek ikusiko balu, zango du, hau da astakeria. Nafarrako katia, ez hauek ez dira kateak, hau da laurea da. Bai, eta hori pekatua izan da, laurea da aipatzea pekatua izan da, ez ezker abertzalean baizik eta abertzale munduan. Zeta hau da frankismok jarritako ikurra. Bai, 77an eman ziren Franco hil ondoren lehenengo hauteskundetan, 40 urte pasa eta gero lehenengo hauteskundeko kakotxaen artean demokratikoak, ez ziren demokratikoak izan zen eta alderdi independentistak, ez bakarrik independentistak, baizik eta iraultzaileak ere debekatuak egon ziren garrai horretako esate baterako, Jasi, Laia, baina baita ere PT, ORT eta horiek debekatuak egon ziren. Hala ere, aurkeztu ziren, baina zera elkarte edo hauteskundetarako beste proiektu batzuen barne, plataformetan bai. Hala ere hor ere, lehen aipatu duan, 74an estizioa egon zanetan, polimiliak eta miliak, eta polimiliek eta polimilen gunetik sortutako alderdia, EIA eta Euskadiko Ezkerra, plataforma, hauteskundetan parte hartzeko deialdia egin zuen, ez ordea miliek eskatu zuten abstentzioa. Hemen oraindikan ez dago hau banatuta, bakoitzaren iritzia zabalduta, baina ikusten denez amnistia orokorra eskatzen zala, oso bitxia da, beko testoa, txakurrak barrura, hori da manifestazioetan oiukatzen zana, eta amnistiaren dekretoa etorriko da urte horretako 77ko urrian. Lehenago, hauteskundeak izan ziren ekainaren 15ean, okerez banago, edo 11ean 15ean, egun batzuk lehenago, 21 euskal preso deportatuak izan ziren Europako zenbait tokietara, Dinamarkara, Norvegiara eta beste tokietara. Hoiek ihes egingo dute eta uda honetako azken astetan askatasunaren aldeko martxa osatuko da Euskal Herrian eta deportatu guzti horiek Telesforo Monzonekin batera, gerra garaiko ministro Oia, barne ministroa, azaldu ziren Arazoriko zelaietan, Iruñatik oso gertu askatasunaren ibilbidea bukatu zen egunean, eta ondoren horietako bat atxilotu zuten, besteak eskutuan edo sasian egon ziren hilabete batzuk,
Baina pixkanaka euren herritara itzuli ziren. Hemen azaltzen dira hildako militante guztiak 76 arte, ez? Bai, 76 arte. Baita ere, etakoak ez direnak, hauek, esate baterako, Mondragon eta Mendez, poeta, eta egikoak baita ere. Hauek egikoak dira, Artajo eta Sormendi. Hauek egikoak, estanda egin ziren lergailua Espainiako txirrindularien bira eren aurka... Bai, Iruñan zain eta Gizarrati behera. Eta bat aldein da zijoan da tarpean bomba jarri zuten, hauzi, eta motorista batzu pasatzen de bestegez, moztin behar izan zuten. Bai, biak, Iruñarrak. Hau ere, kabran imprentati. Bai, hori da, bai. Kabraren anai atxilotu zuten, egon zan Karabantzen atxilotua, eta arrebaren senarra istripu batean hil ziren. Beraz, dispersioko lehenengo hildakoak dira. Zerrendetan ez dira saltzen, hala ere Euskal Memoriako zerrendetan azaltzen da, eta naiz eta kabra tipo oso bitxia izan, baina eskertu zigun, eta gurekin harremanetan jarri izan. Eta, bueno, gutxienez horrekin zubi bat lortu genuen egiten.